kaixo berriro. Bueno, bigarren saioari hasiera emango diogu. Bigarren saio honetan, ez da oraindik jo, baina hortxe dago irakaslea, Joseba Kamio da gurekin, eta bere ekarpena komunikazioaren elementuak euskararen gaurko testu ingurua izango da. Joseba Kamio kazetaria da, publizitate eta harremanen publikotan antropologian lizentziatua, gerrezpa nago. Bai. Eta, bueno... Kiasko, no. Harman enpresako ikerlari edo lankide, fin. Komunikazio esparrutan asko eta asko esaten nahi dana, eta euskal munduan behintzat referentziazko izena bihurtzen nahi da azken demora honetan. Batez ere, hemen aipatzen nahi garen aldaketa horiek direla eta nolabaiteko ikur bat bihurtu zaigu, eta guk eskerrak eman nahi izkogu itzaldia edo ikastar honetan gurekin parte hartzeko gonbidapenari baiezko eman ziolako, izan ere oso lanpetuta dagoen pertsona baita. Eskerrik asko, Joseba. Eskerrik asko, zuri. Aitu eta ez? Ba, nik zutik ingoet, saioa, erresago ateatze zait, eta bueno, katxarra eman diate pasatzeko, oso moderno dena, eta Murphy ez datorri, osake... Bueno, ba, egia esan, telefono zibili nintzen izketan, antolatzaileekin, eta oso justu iritsi naiz gaurko saioa, apenas preparatuet, eta iaztik edo ere erdi erabakitan eukan ja olakoik gehiago ez egitea, ba, nere buruakin ere nahiko borroka da bat katelako, oso ongi ere ez dakit mundikan jo, oinarriak, sentitzet, oinarriak falta zaizkigula, behintzat neri, euskarari dagokionean komunikazioanak planteatzeko, ikerketari dagokion aterrizaje guztia ere beti oso hau ikusten dut, ez dakit oso ondo noa jutegean, egiten dugun lanen efektua zein dan, nervioso jarri iten naiz eta olakoetan nahiago izaten dut, ba, ies egin ez. Bueno, iesarena bigarren diapositiba da, ez dakit honen funtzionatzeun, baina lehenbizi bi gauza esango ditut lehenengoaz. Saioaren izen burua, jo tamien estudien leikastola, jarriet, hau, benetako kasua da, erreala, Facebooken dago talde bat, benetako taldea da, jo tamien estudien Lizeo Pasai, Pasaitarri baldin badago, ez da kate zer kontra, Lizeoan kontra, justo kontrako baino. Oso ikusi nunen, esan nun, hau perfektua da, zeako, saiorako, eta hartu inun, ez? Izan ere, nik gaur eren hitz egin nahiko nuke euskara komunikatzeko garaian dazkagun inkonsistentzia estrategikoei buruz. Iruditzen zait, josita gaudela, eta hemen ikuste ditut aurpegi batzuk gauza bai buruz hitz egin dugu, esan dizkizuet, komentatu ditugu, eztabaidatu ditugu, baina ez dakit noaino iritsi gean o zertako balio duen, nik ere bai zalantzak dazkatelako, bale? Baina, bueno, hau da adibide bat, ez? Jo tamien estudien Lizeo Pasai, jo tamien estudien Leikastola taldea sortu du norbaitek Facebooken naturalide guztiarekin, eta jende askontzako hau heregia hutsa da. Hau inkonsistentea da, insosteniblea da, zigortzekoa, barruan, zigortzeko gogoa sortzezaie euskalgintzako militante askori eta euskalgintzan aritzen diren beste askori. Horregatik ekarri, provokazio nahikoa dalako saioa hasteko, ez dut horretaz hitz egingo. Bale? Bueno, ies egiteko gogoa ematen didala esaten nun, eta hola da, ba, nien ez inoiz euskalgintzan ibili, ez dakit ezer soziolinguistikaz, ibili naiz kontaktuan euskarazko kanpaina batzuekin, euskalgintzan aritzen diren batzuekin, baino sentitzen naiz arrotza kanpo hortan. Iruditzen zait benetako lan egiteko soziolinguistika manejatu behar dela ondo, helburu estrategikoak manejatu behar dela ondo, komunikazioa beti dalako aldagai operatiboa edozein lanetan, ezta? Helburu batzu finkatu behar dira, eta horren araberakoa, omenpekoa da beti komunikazioa. Eta hortik kanpo ez dago egiarik, ez dago egia teknikorik, esan edet. Komunikazioa planteatu behar bada, planteatu behar da beti ere, sentido ontan, variable operatibo bezala. Baina zer komunikatu, nori, nola, oso zaila da hori erabakitzen, ez badago estrategiarik,
ez badago taktikarik, ez badago ezer, ez badago aurrelan bat, oinarrizkoa dana. Eta hor, iruditzen zait, sekulako akatsak eta arazoak dazkagula. Eta nire ihes egiteko gogoa, parta handi batean ere hortik handator. Ez dakitelako inoiz, zein dan nire heldulekua noa jo behar deten. Eta orduan oso zaila da lan aiten, oso oso zaila. Iruditzen zait, kaso asko eta askotan ikusten ditudan kanpaina asok diversionismo hutsa diela, happening askotan estetiko bat, eta itzein genezake kilometroi buruz, eta itzein genezake gauza askoi buruz sentio kritiko baten, kilometroak hauzitan jarri gabe noski, baina nik ikuste ditut problema handiak hor. Bueno, ez da gitone funtzionatze duen. Aitortza pare bat egin edizkizuet, jakiteko ere bai, nik esango ditudanak ze muga dazkan, alegia, izlariaren mugak zein diran, eta noraino nagon kutsatuta hainbat gauzekin. Marketingaz hitz egiten dugu asko, euskalgintzako organizazio askotan ere azkeneko urtetan marketingai buruz hitz egiten da, askotan dakat sensazioa hitz egiten dela marketingai buruz marketinga bea ukatzeko, bai? Iruditzen zait marketingak emate dizkigula tresna analitiko eta operatibo oso simpleak, oso baliagarriak, baino ez degula inoiz marketinga sentido ideologiko baten erabili behar, bai? Marketingak esaten duna da, bere lana dela bezeroen beharrak asetzea. Hori gezurrutsa da, bai? Ideologikoki marketingak gezurra da, baina operatiboki oso inteligentea da. Eta oso ondo asmatzen du jakintza esparru askotan lortzen diran, egiten diran deskubrimenduak marketingera ekartzeko. Orduan, marketinga tresna konjunto bada, gezur ideologiko baten gainean sostengatua, baina oso operatiboa, oso interesantea, eta baliagarria da gurena planteatzeko garaian. Lehenin aipatu dut, badagolako nire ikuspegian behintzat muga importante bat, muga estrategiko bat, eta da egoera politikoa, legeak, horrek denak gure komunikazio lanerako testu ingurua deskribitu egiten du, eta horrek kondizionatuko du beti gure lana. Alegia, toste inguru horren barruan mugitzen geha. Eta hemendikan gutxira esangoet, nik ez detela ikusten euskararentzako komunikaziotik ikusita, aurrera biderik, abantzerik, gaur egungo kondizio politikoetan. Hori da, nire ikuspegia. Horregatik ekarriet lehenin, alegia, badagola refleksio prebio bat, lehen esaten nun bezala, parte politikora egin behar dena. Testu inguru horrek kondizionatu egiten dulako gure komunikazio lana. Bai, badago kanpoko testu inguru bat kondizionatu egiten gaituna. Baina badago beste kondizionante bat, eta da internoa. Eta hau komplejoagoa da. Azkenean, komunikazioan egiten dugu organizazio batzuen barruan, enpresak direla, herri erakundeak direla, erakunde publikoak direla, eta komunikazioak organizazioen horietan betetzen duen papera askotan lamentablea da. Bai? Komunikazioaz hitz egiten da asko eta asko eta asko, modan dago ere bai, baina benetan ekipo horrek dakan organizazioa, presupuestoa, gaitasuna kondizionatzeko organizazio horren norabidea izaten da zero. Eta kaso asko daude ere bai, nun jende horrek sufritu behar izaten du sekulako bazterketa. Bai? Askotan jende gazte hartzen da, badakilako marrazki bat egiten. Hau oso tipikoa da, ez dakit gertatu zaizuen. Baina beste kaso sendoago batzuetan ere bai, komunikaziotik juten dian proposamenak, lanak eta bar, askotan bazterketa ikaragarria sufritzen dute. Zeratikan, normalean komunikazioko jendea da kanpoko ahotsa barruan eta alderantziz. Oso posizio eretikoa da. Bai? Egiak esan behar izaten dira, eta hoi etzaio jende askoi gustatzen. Orduan, barne testu inguruei dagokionez ere bai, komunikazioak lortu behar duen estatusa edo argitzeko kontua da gure organizazio guztietan. Berdin dit, enpresa pribatua dan, erakunde publikoa edo herri erakundea. Hau definitzeko kontua da. Denok intuitzen dute komunikazioa importantea dela, baino etengabea izaizkio traizio egiten komunikaziotik esate zaizkien gauzei. Hau konstantea bada. Inkonsistentziak euskal gintzan ere, hemen ere badaude, ez bakarrik estrategikoki oain sartuko gara hor, baina hemen ere badaude.
Ordun, kanpoko testu inguruak delimitatu iten du gure avance posiblea, baino barrukoak ere bai. Ezin diogu kanpokoai bakarrik kulpa bota. Tau, ez, porque bestela sartuko nitzaken ere bizitza kontatzen, eta negarretan hasiko ginake. Baina pentsatzet, ez dakit, baldagon norbaitek hemen hau sentitu duna, o gertatzen zaiona bere organizazioan, o... Zer, nahi ba ezo ezuek jarri adibide bat? Zanet? Oro proxen ari zinean, dagoen, imagin garbi bat emateko zer esan ezen, ez? Bueno, normalen komunikazioko jendeak lehenbiziko galdera eten duna bere buruari da, noa guazen, zein den helburua. Eta komunikazioko ekipo bat sartzen denen organizazio baten berria, edo igual arduradun berri bat, bere estilo propio eta personalare eramaten du. Eta lehenengo gauza gertatzen dena olako egoera batean da sekulako nortasun krisia. Galderak egiten hasten dalako. Eta nortasun krisia zeatik, ba, maiganean jartzen ditulako galdera basiko batzuk. Noagoa zein dira gure helburuak, hori gabe beak ezin du lan egin. Organizazio askok funtzionatu egiten dute dinamika batean, eta organizazio hortako personek lan egiten dute konfor egoeratan, hola hitz ez aile, situaziones de konfor, bai? Jende horrei guztiai, esatea, hainbat prozedimento, hainbat ikuspegi, hainbat lan egiteko modu, aldatu behar ditula, komunikazioko personak branding lana egin ahal izateko, branding konsistente bat egin ahal izateko, hori insostenibla da, rutinak aldatu behar izaten dira, organizazioak hautsi egiten dira, ideologikoki, kulturalki, eta estrukturalki ere bai. Hautsi egiten dira organizazioak, es una cuestión de tiempo. Baina komunikazioko persona batek ezin du lanik egin hori dena rekorridori guztia egitez badu. Ezin du. Kondenatua dago, askibir notaz de prensa, con mucha suerte. Eta ordun, sei hilabetetan, persona hori dago en situación de confort. En situación de que pase todo por el costado. Persona horrek zeukan gaitasuna aldaketa provokatzeko organizazio hortan, eliminatua dago. Ez dakit lortzen deten erantzutea, baina uste, bueno. Beraz, badago marketingaren esparru guztia bere gezur ideologikoak sinistu gabe badaukagu hori dena ekartzea gurera, baina badaukagu ere konsideratzea kanpoko testu inguru politikoa eta barruko testu inguru politikoa ere. Bale? Organizazioak ere botera harremanen sare bat, sareak dielako. Bueno, hau da, gauza bat kondizionatuko duna nere saio guztia. Eta beste bat, klak, Murphy, bale. Atezateko bilketan kontua. Azkeneko hilabetetan, azkeneko bi urtetan, onta egon naiz, oso dedikatua, eta oso kutsatutan hau, beste gabe. Izan daiteke positiboa, saiorako, izan daiteke negatiboa, hori zuek esango bezue, baina kutsatutanago goitik behera. Lan horrei eusteko, ikerketa pixka bat egin genuen, ni naiz Armanen planer estrategikoa, eta lan hori dagokit neri, eta ikerketa horren barruan, deskubritu nun, marketing linguistikoa eta ekologikoaren arteko konkomitantziak ikaragarria handia ziala. Esaten, hau dena, badaukagu honea ere, beste esparru honta ekartzea. Eta irakurri eta ikerketa egiten genuen bitarten, apunte batzuk hartzen itun, ez? Ez dakat teoria bukaturik, eh? Hemen gaurko saio guztia da, erabat, bueno, ez dakite, ez da bukatua, eta dira, beste gabe, gauza batzuk nere burun dabiltzanak. Baina, aitortu nahi nizuen hau, hola dalako. Atezateko kontu hontan, gero kontatuko dugu, bueno, oain oso aktualiadeko gaia data guztia, ikerketa genuen guk, estrategia planteatu genuen, eta estrategia horren ejekuzioaren 185ean gaude oaintxe, udaran, ba, 185 ja 101 ia bada, eta hor utziko dugu, eta gero ja oporren ostean jarriko geha berriz gaian gainean. Baina ekarren edet, azken batean hemen ere aldaketa sozialaz ari garelako. Eta euskararen esparroan ariztearatenak aldaketa sozialaren testu inguruan mugitze zeate. Bai? Derrigorrez. Hau da zuen errealidadea. Aldaketa sozialarekin harremana dakaten gai guztiak ekarri daitezkeen mai berdinea. Beti ikasiko degulako zeozer. Batetik o bestetik. Bueno, hau beste gabe, esan nahi nuna, ba,
mai berdinera ekarrita badaudela konklusio batzuk ekartzea. Zergatik handia hain igualak. Horbean ikusten dezuen nota bat, Jorge Richmanena, rekomendatu ite dizuet artikulu horren irakurketa da, artikulu mardula, latza. Neretzako, deskubrimentu ikaragarri ona, notas sobre algunas dimensiones psíquicas de la crisis ecológica. Psikosoziologiari buruzko ariketa bada, oso interesantea, barne hartzen duna hau dena, ez? Aldaketa soziala, komunikazio ekologikoa, eta bar, eta bar. Beti ere bereizita marketing berdea dituko deuna, alegia zuritzeko erabiltzen dena, edo benetako marketing ekologikoa edo aldaketa soziala bilatzen duna, autentikoa o gutxinez jatorra, bazen esatea. Asmo ona dakana. Rekomendatzen dizuet hori, interneten lokalizatuko dezue, seguruna titulu horrekin, baino igual beste titulu aldatu ere nik diferenteak topatu ditut. Bale? Baino nik uste hortik lortuko dezuela. Zergatik handia igualako, zergatik han nun elkartzen dira bilak? Bueno, badakizue beti komunikazioan egiten den aproximazioetako badala ezagutzak, aktitudeak eta ekintzak neurtzena, ez? Hori egin daiteke kanpaina bat neurtzeko, edo egin daiteke ere bai kanpaina bat planteatzeko garaian, ez? Kalkulo retorikoa egiten dugunean, Jose Arra Iezkar ikasi nuna, beti pixkat terren honetan mugitzen geha. Bai euskararen kasuan eta bai marketing ekologikoan kasuan, aktitudeak oso oso positiboa dira, objeto sozial horrekiko, ez da? Ekologiarekiko eta euskararekiko ere bai, bueno, badaude batzuk, bai, erabat kontra daudenak, baina a priori, abia puntua ez da txarra, baten eta bestean. Problema izaten da, aktitude positiboetatik ekintzetara pasatzea. Euskararen parte batean gutxinez. Orduan, bilek bat egiten dute hemen. Alegia, gainditu behar duten muga, dakaten erronka, antzekoa dala esan daiteke. Badaude behintzat antzekotasun batzuk. Eta horregatik, terreno batean egiten den lana, badago begiratzea, baztertzea gurera igual ekartzeko. Alegia, fijatu ingo nitzake ekologiaren munduan egiten dian kanpainetan, zuen lekuan egongo banitz. Beste gabe. Hau da, hemen bate egiten dute bilek. Eta guk ere, atezateko kontu hau planteatzeko, hemen egin genuen lan gehiena. Naiz eta atezatekoak berez, daka rekorrido persuasibo bat oso ona. Bai? Eta guain esplikatuko dut hori. Bueno, hemen, bueno, esportatu indeu. Gure Mars betikoa, leno Lenin oain Mars, ez pentsatu alderdi komunistakoa naizenik, baino, beak esatezun, gizaki berria betiko gizakia dela, baino testu inguru berritan. Eta hau lotu nahi dut, leno esandako beste horrekin. Ez dira kulturak aldatzen, hoi gezurra da, norbaitek promesa hori eten baldin badizu, hori gezurra da. Aldatu iten dira, komo mutxo, oiturak, kulturak ez. Baino, beak esaten duna da, kontesto berriak planteatuta, ordun etorriko dela, beak gizon esango zuen, baino gizaki berria, o... Lehenok, aipatu ditugu, testu inguru, kanpoko testu inguruko aspekto batzuk. Eta, nik hau ekarri nahi nun, iruditzen zaitelako euskalgintzak, euskaraldeko mugimenduak, ja ezin dula, ja ez dakala rekorrido gehiago, metaketa terminoetan, kondizio hauetan. Bale? Problema, gainera da, utikan politikan deitzen diot, euskalgintzan badagolako olako korronte handi bat ere bai, politikatik ies egiten duna hainbat arrazoiengatik, gena izorretan sartuko, porque gaina problematikoa da. Baino, horrek ekartzen du estrategiarik eza, taktikarik eza, erabakirik eza eta maitzarik eza, esan nahi dut. Problema handi bat detektatu detena kulturgintzako organizazio batzuetan, euskalgintzako organizazioetan, enpresetan eta erakunde publikoetan da, inork ez dula erabaki puta bat hartzen inoiz. Esto es una verdad universal niretzako gaur egunean. Hola esateizuet. Ni Dios toma una decisión. Hola da. Ez dakit zergatik izango da en situaciones de confort mugitzen dialako gehienak, laboralki eta, baina erabakirik ez dago. Ez dago inolako proiektziorik, ez dago inolako asmurik helburuak lortzeko,
ez da, eta helburuak planteatuta ere bai, oso teorikoak dira beti, baino erabakiak area juteko ez dira hartzen. Eta area juteko egin behar dan lana eta bilduar energia guztia egiteko inor ez dago prest. Nik ez dut ezagutu. Normalean jende asok pentsatzen du komunikazio publizitate agentzia batekin harremanetan jartzen denean lan gutxia egingo dula. Total, marrazkiak ingo dizkit, publizia planifikatuko dit. Segunda ze organizazio mota zean, agentzia horrek justo kontrakoa egite ezpaizu, utzi agentzia hori. Agentziak ingo dizu, ez dakit, eskatuko dizu lau aldiz gehiago. Lan hain beharko zu lau aldiz gehiago. Detektatuko ditugulako zure zuloak, detektatuko ditu zure indarguneak, eta plantatuko dizu estrategia bat horrei denai aurre egiteko edo indartzeko. Asko ze lan gehiago inbarko zu, baina normalean jendea ez dago presto horretarako. Parametro administratiboen nagusitasuna, bai, erabat instituzionalizatua dago euskalgintza osoa, osoa. Ordun, parametro administratiboak nagusitzen baldin badia, asko ze gehiago indartzen dira, ba hori, barne administrazioko ekipoak. Baina gure kontaktoa jendearekin, aldaketa sozialaren eremuan gauden neurrian, komunikazioan dago ez administrazioan. Baina ze gertatzen zaigu, medio gehiago daude dedikatuta parametro administratiboetara komunikazioa baino. Organizazio handitan gertatzen da, komunikazioko persona bat dago suerte askokin. Bat, udalak daude, 20.000ko udal batek ez daka komunikazioko arduradun bat. Insosteniblea da, ideologikoki eta estrategikoki. Vale? Eta hau gure errealitatea da. Baina ez da kontu ideologikoa bakarrik, kulturala da ere bai. Duela aste bete dugu gonitzan Brandineko jornadan, Donostian, Kursalen, eta honetaz hitz egin genuen. Ze gertatzen zaigu euskaldunei, ez daukagula, oiztegula nahiko lan aiten, komunikazioan terrenoan, eta bar, gaia hau zen. Osa, badago, azpitik, kulturan, probleman bat honekin. Eta gainditu inbarko genuke. Bueno, politika eta morala. Oso modan dago George Lakoff, Zapateroen aholkulari izan da, el cambio de pensamiento es cambio social, hau leno gero botakoet, oso importantea da. Euskal gintzaren komunikazio osoa kondizionatua dago reposizionamendu estrategiko kanpaina itzel batengatik, eta da terrorismoarena. Nahi ez, euskera lotu indute reposizionamendu kanpaina itzel batekin, dala terrorismoarena. Dena kondizionata dugu horrengatik, eta horrei ere aurre egin behar zaio. Terrorismoa kontzeptu bezala propaganda hutsa da, eta teknikoki da reposizionamendu estrategia bat, bai? Gure komunikazioko gauzetan hitz egin da. Reposizionatu egin behar da kompetentzia. Amerikanoek sortu zuten kontzeptua honetarako, iritzi publikoan eragiteko, framing moral bat lortzeko etxaiaren edo kompetentziaren aurrean. Beraz, nagusitasun morala lortzea basikoa da edozein entzako. Hemen, ikustet, jende diferentea zaudetela, batzuek zaudete organizazio mota batzutan, beste batzuek beste batzutan. Ez badago nagusitasun moralik, ez dago ezer. Beste batek sortuko do bat, zu menpeko eukitzeko. Hau da gure realitatea. Horrek eragiten digu. Atestatekoan kasuan, gure helburu importantena, nagusitasun morala lortzea da. Horrela lortuko dugu nagusitasun politikoa. Bale, horretan saiatzen ari gara. Hau luzea da, gero etorringo gara berriz. 130 gera, gutxi asko. Esan dut, hori da gure muga, ez dakagu rekorrido gehiago. Rekorrido gehiago ukitzeko, testu inguru berri bat beharko genuke, batez ere parte legaletik, legeen aldetik. Hau teoria bada, eh? Hori da gure topea, baino nire ikuspegitik, 130 nahikoa izan behar du aldaketa sozial bat eragiteko. Hau, dela mangatea dut, baina badaka sustento praktiko bat nire esperientzian. Organizazioaren soziologian askotan konsideratu egiten da, organizazio baten barne bizitzan
140%ak hartuko dula parte eguneroko bizitzan. Gainerako guztia, organizazioaren eguneroko bizitzantzako partizipazio aldetik, aportazio aldetik, zama da. Bueno, zama igual ez, baina bueno, ez du aportatzen, ez da ahi. Berez, 140%a da topea. Oso momentu jakinetan, disparatu indaiteke hori. Bai, adibidez, Usurbilen, atezateko kontua dela eta 160 ez dakizen batek emantzun botua. Hauteskundeetan, fijatzen bazeate, 30-40 daude, apatia undina dakaten herrialdetan. Organizazioen barruan, zuek egiten baldin badezue, rekuento bat zuen organizaziotan, konturatuko zeate, ez dago lau oso urruti. 30-40. Nahi mas. Iruitze zait, aldaketa sozialaren alde lan egiten duten taldeen egia unibertsal bezala, esangoet, hau dela, akumulatu daitekela gizarte batean, gizarte moderno batean, 130%, legetik kanpo, digamos. Marx berriz honea ekarrita, mugimendu horrek nahiko balu 130% hortatik aurrera jo, beharko luke lege aldaketa bat. Ordu nekiko luke rekorrido gehiago. Gero ikusiko deu zergatik. Atezatekoak esplikatzen du. Atezatekoan kasuan egin dira hiru ikerketa, bat Lasarten, beste bat Hernanin eta beste bat Usurbilen. Lasarte eta Hernanikoa egin dira atezatekoa ezarri aurretik. Usurbilgoa egin zan atezatekoa ezarri ondoren, zan gehiago una encuesta de satisfacción. Baina terminoak, enpresa berniak egin ditulako, oso iguala dira. Eta guk gurutzatu inditugu, eta adatu batzuk harrigarria dira. Nola da posible Lasarten eta Hernanin jendeak esatea atezatekoa ezarrizkeo ondo moldatuko litzakela, oso ondo moldatu, bakizu, nola egiten dian galderak, ba, atezatekoa ezarri aurretik eta atezatekoa ezarri ondoren, galdera horiei horientzako atadian eunekoak oso iguala dira. Osa, jendeak aurre ikusi duna gertatu inda, Usurbilen gertatu da. Bai, orduan, zergatik, eta Usurbilen gero dagone jendeak esaten du, 160 ez dakizen batetan, oso ondo moldatu dala. Bale? Eta hori da, Lasarten eta Hernanin jendeak esatzen, baina marreglaria. Bale? Atezatekoan ze gertatu da, dagola lege aldaketa bat, udal ordenantzak aldatzen dielako, zerbitzu aldaketa badago, eta leno, birziklatzezun jendeak oain iten du. Alegia, 130% hortatik, eta gainera, 130% da, San Marcoseko mankomunidadan dagoen birziklapen tasa, 128-125, datu ofizialek esatu dutena, hor asko itzain marko litzake, baina datu hortan geunden, ezke ez kurioso. Eta hoain pasada, 186-ra pikoak, Usurbilen daude 186-ko pikoak, bilketa selektiboan aldetik. Iaia 180-ren daude. Nik hau manejatu iten dut nire lanerako, badakita udala tope bat. Cambio social, 30% de tope de acumulación. Hortik aurrea, cambio de contexto. Bestela ez dago desarrolloik. Baina, 130 hori nahikoa izan behar du aldaketa soziala provokatzeko ere. Alegia, gizarte batek ezin du soportatu 130-ko talde baten presioa luze, denbora askoan. Ondo organizatua badago. Komunikazioa ere ondo egiten badu, horta etorri behar du, ezta? Lege aldaketak disonantzia eta frustrazioa genditzen ditu. Iñaki Martínez de Lunak azkeneko garaitaren idatzi ditu artikulu bitxia, bueno, estelenteak, euskerari buruz, euskalgintzari buruz, eta bar. Bere obsazioetako bat frustrazioaren fenomenoa da. Eta frustrazioarekin batera, naiz eta beak ez du nola planteatzen, disonantziaren fenomenoa. Lege aldaketak albidetu iten du disonantzia murriztea. Eta atezatekoak erakutsi digu hori ere bai, eta esangoet gero zeatik. Organizazio baten barruan ere, olako egunekoak manejatu behar dira aldaketa bultzatzeko. Bueno, bal dago aldaketa soziala sistemaren barrutik bultzatzea. Zaila izaten da, ezta? Euskalgintzak sentidontan inkonsistentzia estrategiko desente dazka. Zergatik, euskalgintzaren komunikazioaren konstante bat da, gero esangoet,
komunikazio deprekatiboa ditze zaiona. Alegia, deialdarrarena, deialdiak etengabek sortatzen nahi zaizkigu, haserretzea, injustizia bat dagolako, eta euskara hilzorian dagolako. Bai? Hau da, euskalgintzaren komunikazio osoa ez, baino asko, labur bildu dezakena. Claro, euskara hilzorian baldin badago, zer relatok, zen marketing estrategiak eusten dio horrei. Guazen Greenpeaceko kasua aztertzea. Greenpeacek esaten du, planeta hilzorian dago. Bale? Baino gero, badago relato bat, hori sustengatu iten duna, egunero eta modu fantastiko baten. Zeratikan, ikusten ditugulako etengabe, Greenpeaceko aktivistak, euskal gintzak ezak aktivistarik une honetan, edo oso gutxi, bat, zu, zera. Bueno, nahi dezunean moztu, mesedez, ni ere komodo dengo naiz, baina, guk Greenpeacekoak ikusten ditugu, zintzilik, tximinia batetik, arriskatzen bizitza, zodiak batean, itxasontzi baten ondoan, bai, ikusten ditugu, hilzoriaren kontakizun horrei eusten kontakizun propio baten bidez. Konsistentea da marketin hori. Sinesgarria da. Eta gainea, mobilizatzailea da. Greenpeacek dauka gauza bat, niretzako harrigarria dana. Ta sinistu nire egia dala. Eta da, bere kabuz finantziatzen dala. Eso es la hostia. Jakinda, hemen zenbat lan egiten dan dirua biltzeko, hauek bere kabuz finantzatzen dira. Eta nazioarteko organizazio badia. Nik aspaldi egiten nun hauen lana. Oain, atezateko ahi eskerrere bai, aukera aukidet Greenpeaceko batzuk ezagutzeko. Juantxo, Pedro eta beste batzuk. Eta harreman polita daukagu eta kolaboratzen egea, eta ni oso gustuan hau. Greenpeaceen kasuak neri balio dit, euskerara ekarrita, esateko, euskal gintzan inkonsistentzia estrategiko importantea badagola, eta da, hilzoriaren relatoa, baino azpian ez daka ezer. Azteko ez dago aktivistarik bere bizitza arriskoan jartze duna. Bai? Nola egiten dira, nola antolatzen dira relatoiek, arketipoi esker. Irakurri behar dezue, nahi behar dezue komunikazioan lan txukuna egin, zela mejor que lo cuentes liburua. Bale? Arketipoak, storytellinga eta hori dena oso modan dago. Oso modan dago eta oso ondo dago modan egotea. Oso ona dalako liburua eta tresna oso potentea dalako lana egiteko. Greenpeaceen lan osoa oinarrituten da arketipo batean. El héroe, ezta? Bere kontakizuna oso dramatikoa da. Bai? Desesperantza ekar dezake. Baina azkenean itxaropena dakar. Greenpeaceen azpian dagona, itxaropena da. Un mundo mejor edo, ez? Euskal gintzari gertatze zaiona da, hilzoriaren kontua esaten digula, baina ez digula beste ematen. Hor sortzen dan frustrazioa, ematezun paso bakoitzen, batez ere euskal munduaren barru-barruan ez bazaude, kristona dia. Osa, jende ateatzen da disparatua. Euskalo noa, baina disparatua. Hori da, niretzako puntu importante bat. Pasaingo naiz urrengoa. Esan edet, sistemaren kanpotik egin beharreko lana konsistente izan behar dula estrategikoki. Ez dakit, nahi joan, o... Murphy. Bale. Bueno, hau, pasaingo edet, lehenu esan detelako. Bueno. Berriz gure Mars, Juantxok ere bizarra daka. Juantxok duela gutxi esatezian, gero diapoa uste tortik handaola, Joseba, ez que norroban las palabras esatezian. Norroban el lenguaje. Hau oso ondo esagutzen dugu guk. Hau gure egia da, gure historian oso barruan dauna. Bai? Estrategia asimilazionista klasikoa da, baina Greenpeacek esatezion, Juantxok nahi esatezian, desesperatua zeon. Duela gutxi egon izan, ekoliderrekin, badakizu badago lakutsa, gazte talde bat hor lanen auta bestea, eta talde batek egintzun
programa bat, proiektu bat, programa bat egiteko ETB-en, eta esatezun. Eske ez dago programarik ekologiari buruz. Ez dago ezer telebistan ekologiari buruz, tanik esaten nion. Ez da egia. Gezurra handi bada hori. Publizitate osoa ekologikoa da. 80% izan daiteke ez dakit. Sobrada bada. Gehiena badakigu zuria dela. Baino, falsa konzientzia aparente bat sortzen da, zehoz egiten aigean sensazioa zabalduiten da. Eta euskararen terrenoan, hau da, bueno, beste batzuek erabiltzen duten estrategiaren parte importantenetakoa. Atezatekoarekin ere saiatu dira. Egiten ari gera, 140 birziklatzen ari gera, gezur ikaragarria handia. Falsa konzientzia aparentearen fenomenoak disonantzia murrizten du ere bai. Eta desmobilizatzailea da guztiz, bale? Euskalgintzaren parte batentzako hau dramatikoa da. Alegia, Greenpeace-en eremu berdinean mugitzen dan euskalgintzaren parte horrentzako hau da etsai importante bat. Egiten ari da. Datuak manejatu egiten dira komunikabideetan modu oso jakinean. Bai? Aurrera goazen sensazio hori eta ordun hilzoriaren relatoa erori egiten da, ezta? Osea, hilzoriaren relatoak ez dazka bakarrik inkonsistentzia propioak, gaina etxaiak dazka. Bale? Ekologian ere etengabe gertatzen da hori, eh? Hitzak lapurtu dizkigute. Bueno, Margaret Mead, lehen esaten una 130-ekoa. 130-eko muga daukagu, baina 130-eko horrek palanka nahiko izan behar du aldaketa soziala provokatzeko. Euskaldunek une honetan badazkate kondizio nahikoak aldaketa bat provokatzeko. Ez badute provokatzen, da, ez dutelako beren burua egoki antolatzen. Ta horrek, harremana daka zuzena komunikazioarekin. Baina komunikazio ondo egiteko, lehen esaten una, behar da hori dena lehenbizi ondo despejatu. Nola egiten da hori? Nik ez dakat idea ondirik, sandeta zieran. De hecho, gehiago nago ies egiteko, honea etortzeko baino. Bueno, hiru esaera besteik gabe, la tecnología es fácil, la cooperación social para buenos fines es dificilísima, todo vida emana es elegir. Bueno, irakurri nahi bat zue, cuando tengo que elegir entre dos males, no elijo. Hau da, euskeraren ingurutan dagon jende asko gertatzen zaiona. Nola, aizaizkit obligatzen aukeratzean hortasunen artean, aizaizkit obligatzen aukeratzea semealabak noa sartu, aizaizkit aukeratzen pelikula zehizkuntzatan ikusta, aizaizkit aukeratzen, oza, etengabe dakagu jendea en el puto filo. Oso gogorra da. Oso gogorra da. Si el ser humano está acumulado por sus contextos, los contextos deben hacerse humanos. Hemen, lotu nahiko nuke, pilik, leno, bota ditu nahinbat gauzekin, eta hau nahi dut izatea saioaren prinsipio aktiboa edo, ez? Eta da, jendearekin ahaztu egin gehala. Hau da, gure, hau da, bueno, gurea ez, nerea bintzat, nere egin importantena azkeneko garaitan. Ni ustez, aspaldi ahaztu ginela jendeakin. Ez bakarrik euskal gintzak, eh? Baina aspaldi ahaztu ginen jendearekin. Teknologia berriek ekarri digute berriz pixkatonea. Te asko falta zaigu. Baina jendearekin ahaztu inge, hau buruan sartzen badezuen, ni pozikatako nahi zemendik. Ikusten dituzu organizazio batzuen barne txostenak, eta barne txosten horietan, iritzi publikoari buruz, jendeari buruz, jendeak pensatzen dunari buruz, edo ez dago lerroik ere, edo dagona dia bi lerro. Bueno, pues buelta mamartzai txosten horiei. Txosten horiek hitz egin behar dute hortaz. Ze beste gai dago. Alegia, organizazioak ere tresna operatiboa dira. Helburu batzuen baitakoak. Eta beti dakate harremana jendearekin. Jendearen bizitza hobetzeko, imaginatu zela enpresa bat egiten duna ardoa. Pues jendean bizitza hobetu nahi zure bai, sentido baten. Euskalgintzako bazea ere bai. Jendea da. Gure egia bakarra, bakarra. Gure muga, gure abiapuntua, nahi maz. Baina hau aztu intzaigu, eta euskal gintzari ere bai, eta de hecho, gure, lehen esan dut, gure komunikazio gehiena deprekatiboa da, oiu egiten diogu jendiai. Euskal, ontsa jarriko bizituta dibi bat. Bale, hilzorian dago, mobilizatu zaitez,
Eta gauza da, soportatze ez detena, eta nik uste legez igortuko nukena, da euskalgintzaren kanpaina batzuk oinarritu egiten dianak, zea, hola esaten da, en el reproche. El reproche. Nik euskeraz, zuk zergatik ez. Zuk hitz egiten duzu euskeraz, hemen dago Jose Luis, bai ez izkutatu, zuk hitz egiten duzu euskeraz zure txakurrakin, baina nirekin ez. Hau, benetako kanpaina bada, eh? Osa, reprotxean oinarritu egiten dira kanpaina batzuk. Osa, jendearekin aigea muturka. No puede ser. Ordun, gure komunikazio lanaren ehuneko importante bat, oinarritu egiten baldin bada salaketan. Bestalde batetik, inkonsistentzia estrategikoak baldin badaude. Gainera, reprotxatu egiten badiogu jendeari zerbait, nolabait, kanpaina konstruktiboak edo egiteko daukagun denbora eta indarra asko jetxe egiten da. Osa, numerikamente, hitz egin da ere bai, eliminaziotik ikusita, hasi, salaketa, kanpainak. Reprotxan oinarritzen dian kanpainak. Eta gero dazkagun inkonsistentzia propioak, eta gure komunikazio lanaren ze ehuneko dago eraikitzera. Bai? Rekorrido estrategiko afektibo importantea dazkaten kanpainak eraikitzera. Jendea erakartzera. Pues gutxi. Gainea hori dena egiteko behar da sormendos importante bat, behar da planifikazio lan importante bat, behar da oinarri sendo bat, pues ordun nahiko garbi ikusten da gure komunikazio lana erabat insuficientea dela, erabat. Reprotxean kontu hau nahi nuke pixkat indarra egin, porque karo, segmentatu ingo bagenu pixka bat, gure publiko plosiblea, gero jarriko izuet hemen eskema oso basiko bat, klaro, zuk oso ingurun dazkazun jende bat badaukazu espantatzeare bai. Jartzen duzu beti egunero egoera baten, egoera kritiko baten, de elegir. Y si tengo que elegir entre dos malas, no elijo. Es que me estás echando. Ezin dut, encima me reprochas. Oso gogorra da, oso gogorra gea. Euskalgintzaren komunikazioaren parte importante bat, ia esango nuke poliziakoa dela. Persekuzio bat iten dio hainbat jenderi, bere kontzientzian barrun ere bai. Eta hori aldatun behar da, nik esango nuke. Bueno, hau da eskema bat, hemen jarraitzaile batzuk badazkana, interneten publikatu detelako, guk atezateko orako erabili deguna ere bai. Kambio sozial eta zirkulo bat. Eta hau, guretzako oso tresna erabilgarria da. Honek puntera eukiko duta dena, ez? Hora. Bueno. Karo, hemen ikusten dezue alde batetikan, aldaketa soziala planteatzen da, eta hemen ikusten da lehenengo fase bat, bai, sentimiento de pérdida. Atestatekoan hau da, gure tresna nagusia lan iteko. Hemen dagoen eskema honei, gainean jarri diegu parrilla bat komunikazioarena, eta estadio bakoitzari dagokion komunikazio estrategia jarri diegu, bale? Ordun, sentimiento de pérdida dago lehenengo fase baten, eta hor dago sentimenduak beldurra, pensamenduak prekauzioa, baino jokaera da de paralisis. Jendea mugitzen da olako egoeratan, euskararekin ere. Edozein objeto sozialekin, eh? Baina euskararekin ere. Zalantza dago, eta hor dago sentimenduak, resentment ez dakit zer dan, eszeptizismoa, resistentzia jokaera aldetik. Guk ikusi dugu atezatekoan, jendea pasatzen estadio hauek. Hirugarrena, diskonformidadea edo, ansiedadea, konfusioa eta improduktibidadea. Bai? Hemen danger zone edo, arrisku zona jartzeu, eta gero dago, sentimenduak ja deskubrimendu fase batean sartzen danean, hau, euskara ikasi duen jendeakin ere badago testeatzea, eh? Baina deskubrimendua dagoenean dago antizipazioa, gehiago jakin nahi du, dago satisfazioa ere bai, eta dago energiaizet edo indartu iten da jendea. Gero, ulermena dago, konfiantza, pragmatismoa, produktibidadea, eta gero integrazioa, satisfakzioa, fokalizatzea eta generosidadea. Hau, atezatekoan kasuan, biztakoa da.
Eta euskararen kasoan, euskara ikasi dutenen kasoan, pentsatzen dut ere, ez dakit, badagon testatzea, o norbaitek badakan hau konfirmatzea modelo bezala. Bai? Atezatekoan kasoan gaude hitz egiten lau hilabete, sei hilabeteko epe batez. Beste kaso batzuetan, igual ez. Baina hau da guk manejatu deguna, eta ekarri nahi nun, igual norbaiti mesede egingo diolako. Interneten dago, eh? Bilatu eta topatuko duzu. Enpresa bada. Bueno, konplexutasuna. Hizkuntza, kultura, nortasunak, ez dakit zenbat gauza daude inplikatuta euskararen komunikazioan. Oso, oso objeto sozial konplejoa da. Oso, oso konplejoa. Nahi badegu ganorazko lan bat egin, egin behar dugun lanak hori hartu behar du. Ordun, egongo da parte bat, beteko duguna, hilzoriaren kontakizun horrekin eta aktivistekin eta bar. Baina beste parte batzuk ezingo ditugu horrela ase bete. Hori zalantzaik ez dakat. Presio politikoa eta psikologikoa herri honetan ere oso oso konplejoa da. Nik ezagutzen dut jende asko aidana hemendikan alde egiten dagoen presioangatik. Eta egoera askotan insosteniblea da. Gogorra da jendeantzako daukagun egoeran bizitzea. Euskararen mundutik egin behar dan komunikazioak hau konsideratu egin behar du. Ezin du hau konsideratu gabe lanik egin. Injustoa da. Jendearekin ahaztu ingea. Jo tamien fui al liceo pasai horren. Atzean, zer dago? Ez dakit. Baina erresa da detektatzen zehose bada hola. Askontzako herejia bada. Bestatzeko esango luke, guazen ikustea zer dago horren atzetik eta guazen egitea lana horrei begira. Lehenengo reakzioa baldin bada de kondena eta hor gelditzen baldin bagea gaizki goaz. Hau gure errealidea bada. Horregatik Marxek esatezun hori, los contextos tendrán que ser más humanos hori, hori oso importantea da. Eta ez nago hitz egiten sentido religioso eukaristiko baten, eh? Nago hitz egiten jendea aintzat hartu behar deula. Ideologikoki noski, baina eske estrategikoki ere behar dugu hori. Eske jakin gabe jendea nunda honeta zeatik nola ingo deulana, zin da? Ezin dugu jokatu Eliza Katolikoak bezala. Dala, etorriko diran ere egira. Ami plin. Bale? Eta hori egiten dugu kaso gehienetan. Eta, disculpatzeko, egiten dugu ere bai daukagulako medio gabezia handia, daukagulako zigor psikologiko ikaragarria, zigor ideologiko ikaragarria, alegia. Herri asimilatu guztiek dazkaten gaitz guztik dazkagu guk ere bai. Baina hortik ere askatu inbarko genuke. Eta jendea zigortu edo reprotsatu beharrean, inbarko genukena da pixkat elebatu eta aurre egin. Adibidea jarriko dizuet. Guri pasadan astean irratikuina bat zentsuratu intziguten ETB-n. Bale? Lau egunez kolokatu genien. Buen rollo. Baina, konturatu zienean erretiratu indute. Zer egin behar dugu guk? Sekulako bronka montatu, horrengatik, motiboa badaolako, azken batean ETB guztiona da, publikoa da. Ez da zurea, nahiz duzutatzen zuzendaritzan. Edo inbar dugu gure lanakin segitu. Dauzagulako helburu batzuk, ari gelako branding lan importante bat egiten, saiatzen ari gelako komunikazio lan konsistente bat egiten. Alegia, sartzen baldin bagea, salaketaren terreno hortan, albidutu iten diegu batzuei, framing moral jakin baten barruan ubikatzen gure marka. Gure markaren esanaiak. Si hai denuncias y hai censura, luego terrorismo. Ideologikoki segitu natazetza igu barrutik. Me kagoen! Vamos a por ellos, bai? Bi paso atza emanda esatezu kontuz. Zenek irabazten du gehiago. Azteko, hor egin behar deten lana galduiten dut, manifestazio, Donostia Nonza manifestazio bat, galduiten dut manifestazioari begira egin beharreko lana antzako. Hor baldimanago ez nago hemen, hori garbi dago. Galduiten dut lana jendea manifara eramateko. Ez badet beste kalkulu bat egiten, eta da, guazen salaketan kontu hau erabiltzea jendea manifara ekartzeko. Hori ere badago, baina hori egiten duna da kortoplazismo itxu importante bat. Eta hori asko egiten dugu bai, nahi gabe gehienetan. Markaren baloreak zaintzea, markaren atributuak zaintzea, konsistentea izatea marka bat, kultur plantamentu basiko batekin, hori ezinbestekoa da. Hori da, Brand Angel edo
markaren engeruek egiten dutena. Bale? Horta jartzen dira. Horrek organizazioaren barruan sekulako tentsioak sortzen ditu. Bale? Parte ideologikoa eta estrategikoa bereizten ez dialako. Nortasuna eta irudia ondo kudeatzen ez dialako. Zer geran eta ze pertsepzio dagoen gure guri buruz ondo gestionatzen ez degulako. Hau da, piliri entzun diotena leno sartu nahi zenean. Konplexutasuna. Oso konplexuak dira respuesta psikologikoak. Oso konplexuak dira dauden respuesta ideologikoak. Euskararen gaia dalata. Horregatik esaten una hasieran ies egiteko goa dakatela. Oso zaila da, ez dakat tresnarik, ez dakat denborarik hontan jartzeko, baina norbaitek egin beharko luke lan hau. Ikerketa aldetik batez ere. ABC. Bueno, momento baten persuasio ereduak, Jose Ragartzia hemen dago, beha da hemen jaun da jabe, gai hauetan, baino, zakit, normalean, guri erakutsi digute, prozeso lineal badagola, ezagutza, aktituden formazioa eta konportamentua, ez, jokaera. Hori da, manejatzen dugun persuasio eredu basikoena eta normalena. Oso lotuta dago, gure gizartaren ikuspegi ideologiko batekin dala arrazoiarena, bai? Gizaki arrazionala gea. Zagutu, aktituak formatu, eta ordun erabakitzen deu zer egiten deu. Bueno, ba hori gezurra da, bale? Edo egia da, baino ez egia bakarra. Normalen, modelo hori izaten da ABC. Bai? Ezagutza, aktituak eta jokaera. Baino ez da persuasio modelo bakarra. Ez da efektiboa ene segunda ze kondiziotan. Atezatekoaren persuasio modeloa justo kontrakoa da. C, B, A. Zergatik? Ordenantza aldaketa badago, zerbitzu aldaketa badago, ondakinen kudaketari dagokionean, eta hori gertatu danean, jendeak beste remedioik ez dauka, birziklatzea baino, etxetikan bereiztuta onastu gabe atea behar ditu ondakinak, hori egiten hasi danean, ordun, ateak ireki dizkio aktituden formazioari. Ordun, akaso, pentsatzezuna eta egiten ari danan artean, disonantzia fenomeno badago. Ostea, nahi hau etzait batek gustatzen. Aizaizkitelako esaten, ohitura aldaketa badalako, bai? Eta ohitura aldaketa da marketingako eszenarioiko okerrena, beti. Ze gertatzen da, beak momentu arte pentsatzezuna eta hauain egiten nahi dan artean, txoke badagola, nola resolbitzen du? Nola reduzitzen du disonantzia persona horrek? Bi aukera dazka, edo bere pensamendua pensakera aldatzen du, edo bere jokaera aldatzen du. Nola ezin duen jokaera aldatu, derrigorrez aldatu behar du bere pensakera. Aktitudeak aldatu ditunen, objeto sozial horrekiko aktitudeak aldatu ditunean, orduan irekitzen dizkio ateak, parte kognitibuari, ezagutzari. Ordu nazten da deskubritzen eta informazio gehiago bilatzen. Ordu nazten da sakontzen. Eta ordu nazten da dibidez, planteatzen autokompostajea, ez badu planteatu lehenago, autokompostajean kasuan usubien eta obari fiskala dagoelako, bai? Euneko berrogeiko obari fiskala dago. Horrek erre, disonantzia murrizten du asko. Bale? ABC modeloa, lotuta dago ideologikoki gure gizarteaz eta gure buruaz daukagun percepzioarekin. Dala gizakia arrazionala, inteligentearena. Baina gizakia ez da bakarrik arrazionala sentido ontan. Sentido praktikoan ere bada. Eta Iñaki Barzenak eta Mario Zubiak eta konpainiak leioan lantzen duten los modelos de relación privativa eta horiek denak honekin dakate harremana. Nola egiten ditu autuak jendeak egoera sozial konkreto baten? Kontestoek nola determinatzen dute hori dena? Hemen, dago modelo persuasibo diferente bat. Jendea iritsi egiten da, parte kognitiboa desarroiatzea, ezagutza desarroiatzea, ez aurretik baizik eta atzetik. Alegia, ezagutza da ondorioa. Normalen konsideratzen dugu jokaera dela ondorioa. Bueno, ba, ondorioa ezagutza ere izen daiteke. Ulertu dau, bai ez? Bara, nutzi dut. Atxarroa.
Nik ezakit, honei bilatzen note dezuen, aurkitzen note dezuen, erabilgarritasunik zuen laneako. Baina, honek daka harreman direkto bat, hasieran esan deten beste horrekin. Alegia, ezin dugu 130 baino gehiago izan. Gehiago izateko, kontesto aldatu behar dugu. Atezatekoan kasuan, kontesto aldatu indegu, udal ordenantza berri bat onartu dalako. Bai, sistema berri bat ezarri dalako, eta orduan sistemak beak eramaten du jendea deskubritzea birziklapenaren balioa. Euskararen munduan badago aplikatzea hau, horregatik esaten hasieran lege aldaketak behar dialako eta behar diala eta hoi dena. 130 baino gehiago izan nahi badegu, kontesto aldatu in behar dugu. Baino 130 nahikoa izan behar du egoera aldatzeko. Bueno, badakizu bat ezateko kontuenekin egondala nahiko polemika, taktika mafioso mediatiko ikaragarri handiak egon diare bai, Joserra? Bota. Bai, mesedez. Hola, tragoa botatzet eta... Zer ordu daukagu? Hasieratik sortu zaidak, hola zalantza bat, bi gauza guain berriz ere lotu dituken bi hoiekin. Osea bat, 130. Euskal Herriko bat azbesteko bat. Ez? Bai, bai. Claro. Eta orduan, horrek ez du, horri serio hartu ezkeo, ez gaitu eramango esatea Euskal Herri batzuetan ez da hola 130 ere. Osea, fragmentazioa lehenaz gainera arrisku bat, baina hori baino gehiago, eta segurazko nik biharkoa oso garbi eneukan, igual dena hiri erantzuten egin gudeat. Pasako izute, faktura. Ez, baina nik ikusten diat, ik egiten deken ontan, konparazio hortan, erabat nik uste diat beti dala gauza bera, baina nire obsesioa zeok diferentziaik undiena atezateko ekologi, diskurso ekologikoa eta euskararen diskursoan produktuan zeok. Hori den ere beldurra, eta hemen gutxitxo aipatua ikusi dian nik. Hau da, ik eramaten dek, probatu eta jokabidetik eragiten duk aktitudetan eta ezagutzen, bale. Baina probatu eta ez badi funtzionatzen, denon artean sortu dugun euskarak gaztei ez badie balio benetan asola duten gauzetako, zein behar dugu, komunikazio, marketing eta komunikazio honik ez dago produktuak ez badio eusten. Ez zeiet. Bai. Eta gero, bueno, ja azkeneko txorra batxo bat, eskerrak erreprotxea ez dala eraginkorra. Baina uste dut desenteko erreprotxe indigukela, eh? Ez. Hau, laboratorioa da. Bueno, arrazoia dakazu, eta nik uste gero aukera aukiko dugula hor sartzeko, eh? Bakarrik igual, esan, askotan, euskaldunei ikaragarri gustatzen zaigula senegaldar bat hartu eta esan, bitu, euskaraz ikasi du. Eta paja bat iten dugu, horrekin. Eta bideo bat iten dugu, telebistan atatzen dugu hori. Nun gertatzen da hori? Euskaraz hitz egita beste remedioik ez dakan lekutan. Aleia, kontestuak beak posibilitatzen du hori. Ez dugu komunikazio kanpaina brillanteik egin behar izan. Hola gertatzen da, hola gertatu behar dalako. Alegia, jendeak izabanakoek ere egiten dituzte bere, hartze dituzte bere erabakiak. Eta erabaki horiek hartu egiten dira kontestuan arabera. Erabaki badago medio, gezurra da, bertzeuk esaten dutena, inposizioarena eta hori dena. Hoi gezurra da. Orduan, alde batetik erantzungo nuke hori, baino gero, uste, badaukagula, eukiko deula aukera gehiago sartzeko. Eta hemen, hau lotuko dut horrekin. Produktuarekiko deskonfiantzak nun daude. Ez da inbeste produktuan. Baizik eta nik egiten deten kalkuloan gauzak ondo egiteko. Adibidez, euskaraz ondo egiteko. Atezatekoaren kasuan, leno aldaketa sozialaren eskema horretan ikuten ikusi ditugun fase horiek, ez? Resistentzia, tabar eta bar. Guk detektatu dugu fenomeno bat, eta jarriko dizu eta dide bat, ikaragarri, bueno, potente iruditzen zait, eta iruditzen zait ikerketarako objektu izan daitekeela. Eta da, gaizki egiteko beldurrak eragin du oposizioaren parte importante bat.
Gipuzkoan gaude, Gipuzkoan high self monitoring delakoa oso potentea da, alegia, ondokoa gutaz pensatzen dunan vigilantzia oso indartsua da, asko kondizionatzen du gure jokaera gizartaren arlo guztitan, eta gaizki egitearen posibilidadeak, ondokoak ni ikustea gaizki egiten, horrek gugandakan eindarra, insosteniblea da. Min ematen du. Hernanin kasuan, informazio bulegoan, agertu zen, 60 piko urteko emakume bat esaten, senarrakin, esaten, txotxolo honek ez na utzi loiten gau osoan. Eta kuboa zintzilikatu beharrean, bea jetxi da. Ez du zintzilikatu, egonda zai kuboakin eskutan kamioa etorri arte. Eta etorri danen biltzailea eman egin dio eta esan dio, ondo aldago. Ta irekin du, ta bota indu biltzaileak, eta emazteak ejatu ite zitzaion, txotxolonek ez nau lo egiten utzi. Gaizki pasa deu. Oain ja, bueno, ja utziten du. Gauza gaizki egiteko beldurra, eta horrek gugan dakan efektoa oso handia da. Hau gestionatu egin behar dugu. Batez ere euskalgintzaren parte batzuek, beste batzuek baino gehiago. Baino hau, horregatikan, leno esaten nun, lege aldaketa batek edo ordenantza aldaketa batek, nola modelo persuasio berri bat ezartzen duen, disonantzia murrizteko balio dula. Jendeak badaka esatea, eskenik egiten dut ez dakatelako beste remediorik. Gaizki egiten badu badaka esatea, bueno, ingoet ondo urrengoako. Baina eske nola beste remediorik ez dakaten, ez du burua jan behar esaten bai, ez, nola, zenek, ez. Atezatekoan, kontesto mediatikoa bortitzegia izan da. Egin dutena, ala italiana, insosteniblea da. Ni, uste, badagoela nahiko motibo epaitegietara eramateko jende hori. Diputazioak, Diario Baskorekin egin dutena, batez ere Hernanin, porque Oiartzun absolbitu induten unbait, eta problema iguala zan, ez dute lerroik idatzi hortaz, baina Hernanin egin dutena, hoi, horrek ez daka izenik. Baina parte importantena, gure ezako nik uste, hemen dago. Porque Diario Baskori eta horrei denai, Euskalgintzari ere, Euskalgintzaren zako erosu importanta den gaia, hoiei nola egin eta nola irabazi beste gai bada. Eta hori ere badagoitea. Eta atezatekoan gertatzen ari da. Hoiei galtzaile ateatzen ari dira. Naiz eta alegin guztia egin, naiz eta 10-8 periodiko saldu eta lektore esklusiboa dira, ala ere galdu iten nahi dira. Bai? Zergatik? Alde batetik eta nagusiki horrengatik. Bero, maila jakin baten, ekiz, esango deu, egindako komunikazio lanagatik. Estrategiarengatik, hartutako erabakiengatik, degaratutako ekintzengatik eta bar. Bueno. Euskaldunari arrazoi aitortu genion aspaldi, guk, beste batzueko haindik ez, eta hortan oinarritzen dira, horregatik esaten dute atabikos itolko petin dela baraja. Bai, romanizatu gabe omen gaude oraindik, ez gera arrazoiaren bidean sartu. Baino gu, egin dugu hori, baino ordainean arima estirpatu egin diogu. Eta honek daka, harremana berriz goikoarekin, jendearekin ahaztu egin gara. Emozionala o arrazionala, da gai bat oso generala komunikazioaren munduan. Bai, publizitate emozionala lehenetsi behar da. Hori da eraginkorragoa arrazionala baino. Bueno, ba hori, gezurra da. Digo. Barkatu, eh? Esan egin. Jose Errakos ondo manejatzen duen gaian, persuasio gaian, beak asko hitz egiten du LMR-i buruz, ez? Elaborated Likelihood Model, beak badaka esplikatzen nik baino beto. Baino, nolabait esaten duena da, bi ibilbide egiten diala persuasio lanetan, ez da? Barneko ibilbidea eta kanpokoa. Barnekoa izango litzake arrazionala da, eta kanpokoa emozionala. Bi estrategiak ibiltzen dira komunikazio estrategietan, bale. Kontua da, ez dala bat edo bestea, eraginkorragoa. Bilek dakate eragin emozionala. Bale? Bilek dakate eragin emozionala. Ontzat jotzen baldin badeu, jendeak hartzen ditula erabakiak parte afektibotik, eta ez arrazionaletik, jakin behar deu, bi bideek dakatela ondorio emozional bat.
baina ondori emozional diferenteak. Adibidez, beti erabiltze ditugu adibide berdinak, ez? Baina Pepsi-Colarekin, Coca-Colarekin egiten dian eztabaidak, el sabor de una nueva generación, taudena. Bueno, egia da, Pepsirekin egiten dian kata aziega soiek, jendeari gehiago gustatzen zaiola Pepsi. Bai? Bueno, egin diren ikerketetan neuromarketingarekin eta bar zer erakusten dute? Erakusten dute Pepsi hartzen duenean jendeak eszitatu egiten diela parte afektiboen parte batzu, garunaren parte batzu. Baino Coca-Cola edaten duenean eszitatu egiten diela beste parte afektibo batzuk. Lotuago daudenak rekuerdoarekin, esperientzia positiboekin, bai? Ordun, bilek dakate ondorio emozionala. Kontua da, zein. Berlusconeri beti esaten diote, etzazu egin inolako deklarazio motzik. Hitz egin behar badezu, izan dadila, beti egoera luzetan. Prentsaurreko bat, mitin bat, konferentzia bat. Ikertua dakate, badakite, lehenengo hiru lau hamar segundotan reakzio emozional oso negatiboa jasotzen dula jendeak, eta gero, hitz egin bezala, jendeak tipoa patrikan sartzen du. Tipoa jendea patrikan sartzen du. Se hace colega. Un estilo George Bush. ¿Vale? Kalkulatu indute, gestionatzen ari dira. Zein da gure kasuan egiten degun lanaren ondorio afektiboa? Porque hor barrun sentitzen deu. Zein da, ez dakigu. Ez dakit ikerketaik badaun. Ordua da, ez? Bueno, orduan bukatu ingo dut, eh? Bueno, hau plantatuko nuke beste egun baten, baino beste gabe gelditu bi azkeneko bietan, iruditzen zait teoria hipodermikoengan sekulako sinismena daukagula, alde batetik pentsatzen dugu besteek dazkaten medio horiek infaliblea diela, hoi gezurra da, ez da egia, galtzen ari dira, terreno askotan, ez bakarrik atezatekoan. Euskal gintzaren historia bea beraien derrotaren proba bada. Euskal gintzaren marka arkitektura desastre bada. Zanet, organizazio desente daude, baina beraien arteko ez jabakarrik diferentziazioa, dala marketingaren eta brandingaren helburu bat. Distintzioa, distintiboak izatea, eta hau dago lotuta biharko gaiarekin, berrikuntzarekin eta sormenarekin, oso txikia da. Hiltzoriaren diskurso horrek lerratzen ditu iaia erakunde guztiak, egiten dan branding positibo edo branding propio espezifiko distintibo bat sortzeko lana oso urria da. Jendearen jakinda organizazio diferentea dazkagula, jende talde diferentetara orientatuta, hor egiten dan distintzio lana oso txikia da, gehiago gaude lotuta aspekto ideologikoetara, nortasuna aspektoetara, ez hainbeste irudia aspektoetara, eta irudia da gestionatu behar duena, hori dalako haiekin daukagun kontaktu puntua. Marka arkitektura berrikusin barko litzake oso-osoik, nire ustez, eta bakoitzaren branding estrategia, relato estrategikoa, baita ere. Begiratu, aztertu, eta erabaki, nundikan jo, erabakiak hartu behar dialako. Bueno, esan dut, komunikazio deprekatibo hutsa egiten dugu, gehiena, asko, modu batea o bestea, TELP eikastaroetan ari direnek, oso ondo esplikatu dute zigor bikoitzaren fenomenoa, zigor psikologiko bikoitzaren fenomenoa, nik enun ezagutzen, diskubritu nenen esanun. Ostra, hemen badago, klabe importante bat. Euskal gintzak beak provokatzen du, askotan nahi gabe, zigor psikologiko doblea, beti gaude tensio hontan, pensamendu aldaketa soziala da, aukera politikoen egituraren aipatu dut, hau kontutan hartu behar da, kontestuari dagokio, orain arte egindakoren errepaso galanta bat inbarko litzake, ikerketari dagokionez, esan beharko beneko, orain arte zein deun, egin ditugun kampaina guztien, egiten deun lan, komunikazio lan guztiaren ondorio afektiboa zein dan, kalkulo basiko bat ingo bagenu, akaso ukiko genuke ere pista bat jakiteko nundikan ezko, eta hoi asko da. Bueno, hau asko gutxi asko esan dut. Zer da marketinga? Zure alde indartsuen komunikazio egokia. Ez naiz sartu egokia
zuzena eta jatorra kontuan, baino egokia helburuekiko eta xede taldearekiko gutxinez izan behar du konsistente izateko. Iruki hori ondo resolbitu behar dugu. Historio sendoen kontakizuna, lehen hori dizuet geren pisen kasua, eta besteak kalifikatzea. Leia, historio on batek besteak kalifikatzen ditu. Eta Bartek erakusten digun bestea, besteek kalifikatzen gaituzte. Bale? Horregatikan herri askok munduan ez dakate izenik bere buruantzako. Bere burua ez dakaten izena da, guk gizakiak itzulpena eginda. Besteek ez dago, gu gea. Bale? Beste kalifikatzen gaituzte. Hori egin behar du kontakizun egoki batek. Bai, horrela reposizionatzen ditugu besteak. Eta horrela reposizionatzen gaituzte. Bai? Reposizionamendu jokua da euskalgintzaren kasuan, batez ere organizazio batzuen kasuan, klabea. Klabe importantena. Hau, hemen ikusten ditut aurpegi batzuk ezagunak, ikastaro batetan baino gehiagotan egon geanak. Organizazio baten brandinak, komunikazio estrategia guztiak, bai? Porque esaten dena, ez? Hay que vender para hoy, construir la marca para mañana, beti inbar dugu hori, beti perspektiba doble manejatu behar dugu. Ez badago galdera honen erantzunik, esan nahi du ez dagoela markarik. Edo publizitate kanpaina batea bagoaz, ez badago galdera honen erantzunik, ez dago kanpainarik, dirua botatzen nahi geha. Ez dakit ulertzen dan. Zergatik da importantea. Lehenago resolbitu ditugu beste galdera batzuk, eh? Baino, hau, honen erantzunik ez badago, ez dago kanpainarik, ez dago markarik. Zergatik da importantea. Eta hor, seguruna, teako zaizkigu, motibo zerrenda bat. Hoietatik guztietatik, zein aukeratuko dugu gure markara ekitzeko? Hor, egongo da, justifikazio estrategiko bat. Horrela ditze zaio, el reason why estrategiko. Bale? Behin hori erabakita dagoenen, gure marka osoa kudeatuko dugu hortik, eta konsistentea izan beharko du hortik. Ja kalkula egin dugu, kontestoa kontutan hartuta, xede taldea kontutan hartuta, xede taldearen kondizio psikologiko, sozial, eta barrekoa kontutan hartuta, galderoren erantzuna izan behar du, hau, hemendik joko dugu. Ez da erantzun ideologikoa, da komenentziazkoa. Kalkulo bada. Joserra kalkulo retorikoa aplikatzen du beti, nik plantatzea izuet, plantatzea kalkulo afektiboa. Iguala da, eh? Nio, kalkulo afektiboat inbarko genuke. Zergatik handan importantea, nik hor jarriet Euskara ikaste hitz egita eta berdin zait, eh? Letxuga saldu behar badugu ere bai, eh? Kampaina berdin antolatu behar dugu, galdera berdina da. Galdera horren erantzuna behar dugu, gure lana ondo iteko. Bai, lan aurreako lan laiteko, brandina idagokiona, baina bai eta kanpaina bat entzako ere bai. Bi minututan, eskema basiko. Pueblo llano, bale? Bost, plus bost, minus bost, zero. Zeinei begirain bar deu lana? Askotan esatezu, zertako ingo deu lana, plus bost, dauden entzako, gurea dia. Diru alperrik altzen egea. Indarra alperrik iten egea. Minus bost, dauden egin begira inbar deu lana. Hau marketing politikoa da, baina... Total. Nori begira inbar deu lana, konkretamente. Nun dedikatu indarra, rekursoak, dirua, kampainak. Gutxi asko, minus bat, minus bi... Minus iru, plus bat, hoiei begira, izan daiteke? Honek asko reduzitzen du gure aukeren, gure aukerren terrenoa. Baina hoiei begira, ze gertatzen da, nun dago konplexutasuna, bakoitza lan egiten dezue publiko diferente bati begira. Publiko eta esparru jakin bakoitzen inbarko genituzke ariketa hauek. Orduan hasten dira gauza komplikatzen, eta gauza gehiago komplikatzen dira honen gatik. Bizitza estiloekin lotu behar dugu, ez dugu bate lanik egiten alde hortatik. Gehiago manejatzen ditugu segmentazio klasikoagoak, edaz, zakizzer eta bakizzer. Bizitza estiloekin konektatzez padegu, zuzen-zuzenean lotuta daudenak
jendearen desoekin, autonortasunekin eta bar, ez dakagu konektatzeko txispaik eragiteko posibilitaterik. Geografia sozialekin bardia eta geografia kulturalak ideologikoak. Eta hau, azpimarratu nahi nun. Durangoko azoka, urtean behin bakarrik gertatzen da. Ez gea egunero bizi Durangoko azokan. Alegia, euskaldunak, horregatik esaten nuneno, arimak enduin diogula, eta arrazoia aitortu, euskalduna izateaz gainera, pues igual es un surfista, no sé. Eta surfistak, eskaiterrak eta ezakizenek eta bakizenek, igual dakate identifikatibo kultural berdina. Egingo bagenu, alegina deskubritzeko zein dan, igual denak batea harrapatuko genituzke. Konstante kultural bat egongo litzate deskubritu egingo genukelako. Bizitza estiloekin lotuta da, aproximazio mota diferente bat, porque besteak klasikoak ere egin behar dira, adinaren eta hori dena. Asuntoa da beste bariala sartu behar dela. Eta olako tresna manejatu daitezke. Bai? Tresna hau, mapa bada. Bai? Honen arabera, inventario de valores de Schwartz deitzen da, eta hemen, daukaguna da, esaten dana da, kultura guztiak iguala dira, denetan daude komponente ideologiko berdinak. Aldatzen dana, kulturatik kultura da, komponente horien arteko harremana, barne logika, bai? Baina hemen dago gia bat, horrei dena irantzuteko, deskubritzeko, jende talde diferenteen artean, ze antzekotasunak egon daitezken. Eta hemen daude, ikuste dituzue, motivazio eremu diferenteak dira hauek. Boterea, segurtasuna, tradizioa, adostasuna, borondate ona, rekonoziblea dira. Bai? Eta dualak dira, hemen dagona, eta hor dagona, kontrakoa dira. Modelo teoriko bada, eh? Baina, nik uste honei begira, errez jarriko diozula izena, hauei denei, seguro esagutzen dezula jende bat dagoena gehiago hemen, en la parte de nere burua unditu, baino aldaketarako zabaltasuna, edo en la parte de nere burua unditu, baino botere plano handiago baten, konservadoreagoa. Edo hemen daudenak, unibertsaltasuna, niatik arago dauden baloreak. Hoiek mobilizatzen ditu persona hoiek. Enpresa komertzial bat baldin bazea, hau gida importante bada. Mapa psikografiko importante bat ematen dizu honek. Bai? Pista handiak aproximatzeko jende horrengana. Eta ja, bueno, hau zan proba bat egiteko, esan dut, eta hau da azkeneko zera esan edetena. Hau dena oso ondo dago, aproximazio teorikoa oso ona izan daiteke, etxekolanak ondo inditugu, ondo aproximatu geha objeto sozialea, ondo aproximatu geha targetea, ondo lotuta dazkagu helburuak organizazioan, organizazioak nahiko leku utzi digu lan egiteko, komunikazioko ekipoari, baina, guk detektatu deguna azkeneko garaitan. Ez badago indarra, energia, xehetasunak zaintzen ez badia, ez badago sinismenik helburuak lortuko ditugun horretan. Pasioa, estrategia, brandina, desmultiplikazioa, garapena, sakonera erabakiak, taktika, berrikuspena, berrikuntza, hau dena ez badago ere, ez dago ezer. Zanet, kriston lana da, kristona, eta guk detektatu dugu organizazioetan ez dagola gogoik olako lanik asumitzeko. Hori da guk deskubritu deuna. Eta hau, bukatzeko. Listo, bukatu dut.